Kaixo nere super txiki eta super familia, zer moduz gode jarraitzen dugu stop bullying eta laburpentxo bat egingo izuet autoestima on bat mantentzeko zer egin behar dugun lehenengo. Lotura ziur bat eman behar diogu eta errespetatu behar dugu aurra nolakoa den eta bere individualitatea, bai? Bueno, gero, hutsegiteak ez ditugu zigorrarekin konponduko. Lagundu ingo diegu pazientzia eta empatiarekin, bai? Gero, zein behar dugu hirugarren? Autonomia bultzatu. Horrez esan nahi du, konfiantza eman behar zaiola, utzin behar diogula, lagundu eta respetatu bere denborak. Eta azkenik, ume bat nola sentituko da baliotsua eta gai dela, guk hori bermatzen badiogu, bihurtuko da heldu, ziur, autonomo eta emozionalki osasuntsu batean. Eta ez du beharko inori min ematea. Bueno, jarraitu nire tailerretan nahi baduzu eta baten sesioetan ere banabil laguntzen, beraz. Aukeratu nahi duzun formatoa, baina laguntza behar baduzu eskatu favorez. Egun ederra izan!